Arratsaldeon ikusle ongi etorri bertan berri albistegira gaur urtarrilak 17, astearta da, astera goaz titular nagusiekin. Burlatako bizilagun batek emaztea hil eta Ultzama ibaira bota du. Arga ibaian ari dira gorpua bilatzeko lanetan, baina denboraleak bilaketa oztopatzen du. Hezkuntzan, Nafarroako gobernuak de eredua indartu nahi du, eremu ez euskalduneko 14 ikastetxeetan. Ubidearen bigarren fase iruzurra dela dio, Sustrai erakuntzak. Iruñan polizia eredu berriaren arira Joseba Siron alkateak ziurtatu du, udaltzainek erabiltzen dituzten borra luzagarriak arautuko dituztela. Nafarroko parlamentuak babesa eman dio Krisalisen kanpainari transexualen eskubideak babestu eta aitortu ditu adierazpen instituzional batean. Iruñeko udalak 2017-2019 kultur ekintzarako ildo estrategikoak aurkeztu ditu. Irekia, gertukoa, sortzailea eta kalitatezkoa, horixe da udalaren apustua. Euriteen ondotik hotz bolada txarrena, euritegi dagokionez behintzat pasatu da. Orain, hotz boladari ekin beharko dugu gurean, baina eguraldiaren iragarpena albistegien ondotik izanen duzue, guazen orain gaurko titular nagusiekin edo albiste nagusiekin. Indarkeria matxista kasu bat agartu zaigu gurean, burlatako bizilagun batek bere emaztea hil eta gorpua Ultzama ibaira bota du, alaxe iragarri zion atzo Espainiako poliziari Iruñeko komisarian. Orain gorpua Arga ibaian bilatzen ari dira, baina denboraleak bilaketa oztopatzen du. 48 urteko emakume baten bilai biliziren atzo arratsaldean Nafarroko larrialdi zerbitzuak Arga ibaian. Haren bikotekideak ordu batzuk lehenago Espainiako poliziaren aurrean adierazi zuen joan den larun batean ito egin zuela Andrea burlatan eta haren hilotza ibaira bota zuela. Gizona atxilotuta daukate ordutik, urte hasi zenetik Euskal Herrian bortxa horren ondorio zildako bigarren emakumea da. Iruñeko instrukzio auzitegi batek hartu zuen gertaera ikertzeko eginkizuna handi gutxira jakin zen, ikerketa inean genero indarkeriako kasuak bere gain hartzen dituen epaitegiaren esku geratu zela. Euria eragozpen handia izan zen atzo bilaketa lanetan ibaiak osoa hasita zeuden eta untziak ezin izan ziren ibili eta izak ere traketx jardutea ekarri zuen helikopteroak baliatu ezinik ibili ziren larrialdi zerbitzuak. Gaur jarraituko dute bila eta ondo bidean baliabide gehiago izate espero dute. Burlata, Atarrabia eta Iruñeko ingurutan ibili ziren atzo bereziki. Gizonaren arabera igandean jaurti zuen Andrearen hilotza ibaira ordutik zerbide egin zezakeen aztertzen ari dira. Bitartean Espainiako polizia ikertzen ari da gizonaren testigantza. Hezkuntzan, Nafarroko gobernuak de eredua eremu ez euskaldunan indartu nahi du. Guztira 14 ikastetxeetan eskainiko dute euskarazko eredua. Bertzalde, bai programa edo ingelesa ez ikasteko programa, Nafarroko ikastetxe publiko guztiek aukera izan dute eskaintzeko edo ez eskaintzeko. Azgar zabalik egonen da 2017-2018 ikasturteko aurre matrikulazio epea, otsailaren 13tik 17ra izanen da eta hezkuntza departamentuak metodologia hobetu nahi du Herriberako guraso askok jaz izan zituzten arazo konpontzaldera. Lehenik eta behin eskaintza trinkotu nahi du Nafarroako gobernuak eremu ez euskaldunean de eredu eskainiko duten 14 ikastetxe publikoen zorrenda osatuta. Dagoeneko euskarazko lerroa duten 4 zentro ez gain, beste 10 ikastetxetan eskainiko dute aurrak de eredua matrikulatzeko aukera. Aio, Antzin, Castejón, Zintruenigo, Larraga, Los Arcos, Mendigorria, Azkoien, Zangotza eta Tuteran. Modu horretan eskaeren sakabanatzeari aurre egin nahi dio Hezkuntza Departamentuak. Hezkuntza Departamentuko zuzendari Roberto Pérez Elortzak atzo aurre matrikulazio kanpainaren aurkezpen egin zuen Hezkuntzako kontseilari Jose Luis Mendozarekin batera. Bestalde eremu ez euskalduneko gurasoak babesgabetasun egoeran zeudela eta hori ere konpondu nahi dutela esan zuen Pérezek. Izan ere, Nafarroa goldeko familia askok itxu-itxuan egin behar izan zuten matrikula de ereduan jakin gabe taldea osatzeko ikasle nahikorik egonen zen ala ez. Aurten, lehen aukera gisa hautatutako ikastetxean, de ereduko taldea osatuko ez balitzere, familiek bermatu izanen dute plaza haiek aukeratutako beste zentro batean.
Edo nola ere, eremu ez euskalduneko familiek aukera izanen dute D ereduaren gainean dituzten zalantzak argitzeko, bilera sorta bat egingo baitu hezkuntza departamentuak eremu ez euskalduneko ikastetxeetan. Honez gain, PAI programaren ebaluazioa behin bukatuta, Nafarroko ikastetxe publiko guztiek aukera izanen dute aurrerantzean programa eskaintzen hasteko ala kontrara eskaintzeari uzteko. Erabaki hori ordea ez zaio gustatu UPN alderdiari, Nafarroako gobernuak hezkuntza politika sektario aplikatzen duela salatu dute erregionalistek ohar batean. Nafarroako gobernuak ubidearen bigarren fasea egiteko asmoa iruzurrez beteta dagoela salatu du Sustrai erakuntzak. Nafarroako gobernuak ubidearen bigarren fasea egiteko asmoa iruzurrez betea dagoela salatu du Sustrai erakuntza taldeak. Kanasa enpresa publikoa biziri mantentzeko helburua baino ez dela uste du. Kanasa egoera ekonomiko jasangaitzean dago eta aukera bakarra bigarren fasea egin eta horrela kanasari ekonomikoki hornitzeko aukera dagoela azaldu du Sustrai erakuntza taldeak. Alternatiba guztiak aztertu gabe, eragile guztiekin hartu emana izan gabe eta herriberako entitate zein udalak bakarrik kontuan hartuta egindako proposamena dela iruditzen zaio Martin Zelaia Sustrai erakuntzako kideari. Aurrera jarraituko dugu albisteekin, polizia eredu berriaren arira Joseba Siron alkatea ziurtatu du udaltzainek erabiltzen dituzten borra luzagarriak arautuko dituztela. Polizia eredu aldatzez zinbestekoa dela uste du Iruñako udalak. Joseba Siron alkateak berretsi du hori, lanketa egiten ari dira orain arte hiriak izan duen udaltzaingo aldatu eta hurbilagoa egiteko. Udaltzainek erabiltzen dituzten borra luzagarriak arautuko dituztela ziurtatu du presidentzia batzordean. Guztiz ez dira desagertuko, baina erabilera ez da orokortuko. Alkateak azaldu du kale jantziz doazen udaltzainek baino ez dituztela borra luzagarriak eramango. Udaltzainek oro har ez dute halakorik erabiliko. Aritz Romeo segurtasunerako zinegotziak ere hitz hartu du, udaltzainei erabateko babesa eskaintzeaz gainera, esan du, protokolo berrian arautuak ez zeuden zenbait erabilera finkatuko dituztela. Borra luzagarriak inolako azterketarik egin gabe ezarri zituela leporatu dio Romeok Enrique Maia alkate ohiari. UPNek Asironi leporatu dio, hiriak idatzeko ahalmenik ez duela eta informazio ezkutatzen aritzea. Nafarroako parlamentuak babesa eman dio Krisalisen kanpainari, transexualen eskubideak babestu eta aitortu ditu adierazpen instituzional batean. Geroa bai IH Bildu ahaldugu eta ezkerrak aurkeztutako adierazpen instituzionala aho batez onartu du Nafarroako parlamentuak transexualen eskubideen alde. Hiru puntu zituen eskaerak, lehenengoan batik bat adingabe transexualen eskubideak babestu dituzte eta bigarrengoan babesa adierazi diote Krisalis elkarteak aur transexualen errealitatea ezagutarazteko egin duen kanpainarin. Azken puntuan konpromiso adierazi du parlamentuak sexu eta genero aniztasuna errespetatua izan dadin. Bigarren puntuan PP abstenitu egin da. Krisalisek hainbat kartel jarri ditu azken egunetan Hego Euskal Herriko hiriburuetan badira zakila duten neskak eta bulba duten mutilak leloarekin. Kanpainak oihartzun handia izan du bai kalean, baita sare sozialetan ere. Joan den astean hainbat eraso izan ziren kartel horien kontra Iruñan. Hasiera batean Facebookek ere zentsuratu egin zuen kartela, gero ordea gaztelerazko bertsioa baimendu zuen, baina ez euskerazkoa. Iruñako udalak 2017-2019erako kultur ekintzarako ildo estrategikoak aurkeztu ditu. Irekia, sortzailea, gertukoa eta kalitatezkoa, horixe da udalaren apustua. Kultura irekia, gertukoa, sortzailea eta kalitatezkoa gizarte kohesioaren funtsezko faktore ere badena, hori da Iruñako udalaren apustua 2017-2019ko aldirako. Proposamen berritzaileen artean azpimarratzekoak dira artearen eta herritarren arteko bitartikaritza programak eta hiri artea, Ciudadelako kultura garaikideko espazioa. Kulturako hizkuntza politikako, hezkuntzako eta kiroleko zinegotzi ordezkari Maider Belokik eta alor horretako zuzendari Maitena Muruzabalek atzo goizan aurkeztu zituzten udalaren kultur ekintzarako ildo estrategikoak. Etorkizuneko jarduketa guztien helburu nagusia da Iruñeko kultur ekosistema sortzea eta indartzea, kultur politikak eraldatuz. Ildo, proposamen eta ekintza horien artean hiri artea proiektua, Ciudadela kultur garaikideko zentro bihurtzea, legegintzaldiko lehentasuneko ardatz nagusi dena.
Ildo estrategiko hauetarako pentsatu diren proposamen batzuk berria dira eta beste batzuk jada udalaren esku dagoen kultur jarduera hobetzeko egin dira. Hala nola, Zibibox eta liburutegiak sustatu eta zabaltza, kulturaz eztabaidatzeko herri laborategia sortzea, sormena laguntzeko eta prestakuntzarako programak eta udal ondarea balioan jarri eta hedatzea. Gaur aurkezten dugun dokumentoa lan dokumentu bada, praktikoa eta reala eta ulergarria. Adarretatik ez gera ibili oneraino iristeko, baizik eta behar genuna da lan instrumento bat eta hemen daukagu eta gaur aurkezten duguna da. Dokumentu honek helburu batekin jaio da, lan dinamika berriak sortzea, kultural sektoreekin batera, hiri ireki, sortzaile, gertu, anitza eta anitza lortzeko. Maitenak azaldu duen bezala badira hiru zutabe non islatzen dira hiru idei. Kultura gertua eta hiri kultura, tradizioak eta vanguardiak, eta sektore publiko eta pribatuak. Kultura aldaketa instrumento bada, hori argi daukagu, eta lanean gaude hiri ireki hori sortzen, eta era honetan badakigu kultura aldaketaren zutaberik garrantzitsuenetariko bat dela. Igual ez garrantzitsua, baina garrantzitsuenetariko bat bai. Eta zentzu honetan, hau ez da bakarrik udalaren ardura, baizik eta kulturan gauden guztion ardura da. Horrexegatik jardunaldi batzuk prestatu ditugu kultural sektorekin batera dokumentu hau eztabaidatzeko eta nola ez ekarpenak egiteko. Guztion artean dokumentu hau Iruñaren kultural aldaketaren zutabeak denon artean egiteko eta adosteko. Lan hori egiteko aurreko urteetako txostenak aztertu dira Iruñeko udalaren 2012ko diagnostiko de la vitalidad cultural de Pamplona eta kulturako zuzendari nagusiaren eta Bianako printze erakundaren 2013ko diagnostiko de cultura eta informazio instituzionala kontsultatu da. Eta hausia izan da dena, bertzerik ez, mila esker zuen erratagatik eta arratsalde ona izan, orain eguraldiaren iragarpenarekin utziko zaituztegu, bihar arte. Gaur urtarriak 17 aste artea zerua oso deitsu goizean goizean zehar gutxituz joango dira odeiak ateri geratu arte bai Iruñerrian baita baztanaldean ere. Iparrekialdeko haizea ibiliko da eta temperatura nabarmen jaitsiko da. Izotz handia egingo du gauean bereziki eta temperatura altuenak nekez iritsiko dira 4 graduetara Iruñan eta oso baxuak -1ekoak izango dira Elizondon. Minima oso baxuak ere, -7 gradukoak Iruñan eta -9koak Elizondon. Aste artea oso hotza izango da Nafarroa osoan, izotza botako du leku askotan, gauean bereziki, temperatura altuenak nekez iritsiko dira 5 graduetara, Erriberako hiriburuan esaterako, baina orokorrean ez dute 0 gradutik igotzea lortuko barnealdeko leku askotan. Iparrekialdeko haizea nagusi, eta gainera horrek areagotu egingo du hotz sentsazioa. Bihar asteazkena hotz handia egingo du berriz ere, temperatura are gehiago jaitsiko da eta izotza botako du edonon. Termometroek ez dituzte 5 graduak gaindituko eta barnealdeko toki askotan ozta-ozta gaindituko dituzte 0 graduak. Ostegunean eguzkia izango da nagusi eskualde guztietan, baina hotz egingo du berriz ere, naiz eta barnealdean 5 graduak nekez gainditu. Izotza botako du ia lurralde osoa. La cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua.
Informa zaite 9-4-303-303 telefono zenbakian. Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, asigazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren gainaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzen zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik, modu naturalenean. Gorritxon atxedenerako sistema oberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltxoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.